Kasuri buruan, jarraian Euskalien Arterien inguruan egin dugun proiektua aurkeztuko dizuegu. Lehendago paper batzuk esaten da zer diren arteria, eta ni eta Iker esan batzuk guztizka zer diren arteria. Arteria jendea gozoratzeko dira ez dute esan aia bezina eduki urtetan zehar. Lehenengo udaberri aldean ospatzen ziren. Lur jasnatzeko orain nengo aldean ospatzen dira. Inauteriak bereziki Europan eta Amerikako hiri eta herrietan neguaren bukaera aldera ospatzen dira. Jendeak mozorroturik ospatzen dituen jaiak dira. Desfileak eginez eta kantatuz eta dantzatuz. Mapa hau hasieran zikiguna sartzen da. Mapa hau emabil autentika erabili ditugu egiteko. Lehenengo bakoitza zikiguna idatziz marraztu dugu paperean. Gero, milaka beste mapak egin dugu. Eta azkenik, talde osoan kontatu gara eta beste mapa bat egin dugu puntuan hartu. Mapa hauek berriz adituen mapak ikusten egin genituen. Eta atlasa ikusi eta aztertu egin genuen ere. 5 talde garenez 5 mapa. Ikusten da desberdintasuna hemen eta mendik ona pasatu gara. Euskal Herriko mapa da, Zazpi provintzia eta Zazpi hiriburuak azaltzen dira. Horrez gain, Euskal Inauteriak ospatzen diren 12 herrien izena jarri duzu. Eta bertan, herri bakoitzaren inguruan bertako mozorroaren argazkia eta deskribapena jarri ditu. Jarraian azalduko dute banan-banan. Inauteria hauek Gindakan ospatzen dira, hau da, Bizkaia, inauterietako igandeetan. Inauteria hauen pertsonaia kasu honetan bakarrik atorrak dira. Atorrak zarata egiten dute eta musika tresna jotzen dute, adibidez, akordeoia eta gitarra eta abar. Atorrak bi gona eramaten dute, bat normal jantzita eta bestea burutik bera sartuta. Atorrak portura joaten direnean, petrilean ilaran jartzen dira eta kitaldirik ederrena egiten dute bertan. Durangoko aratoztiak, inauteria hauek Durangon ospatzen dira, Bizkaia. Bertan karnaval jaiak egun zuriegunean ospatzen ziren. Bertan parte hartzen duten pertsonaiak Zurrandiak dira. Zurrandiak karezkale harinekietan ibiltzen ziren jendea bildatzen eta bihurteriak egin. Oinetan abarka, eskorteakak, alkandora, gerriak zizarriak eta aurpegian zudun handiko maskara bat edo kareta bat ematen dute. Markitos, inauteria hauek Zaldundon Araban ospatzen dira. Igande inauteri goizean da Markitosen hilketa. Bertan agertzen diren pertsonaiak hauek dira. Astoa, herriko gizona musikaria, errautz zabaltzailea, predikadorea, Markitos, kale garbitzailea, behor bat, hartza, ardia, porreroak eta abar. Egiten dutena da Markitos eta predikadorea asto gainean joaten dira plazara, eta han, predikadoreak Markitosi makil baten gainean ipintzen dio eta sua ematen dio. Hau da Markitosen mozorroa, jaka bat, baseretar kapela, gorbata bat, kaleko zapatak eta arrautzen oskoles egindako lepokoa. Toloseko inauteria. Inauteria hauek Tolosan Gipuzkoan ospatzen dira. Asteazkenetik astearte inauteria arte. Bertan mozorro asko daude, adibidez, erizain, txakur, kinkon eta abar. Hauek kalejira, karosa desfileak eta musikarekin dantza egiten dute. Kasu honetan gorila mozorroa deskribatuko du. Mozorro honek hiru trajoa darama, aurpegian kareta bat eta zapata marroiak ditu.
Eskatzera joaten direnean, neska batek zabaltzen badu atea dantza egiten dute ere. Kaskarotak, alkandora, frakatxuria, gerriko zabal morea, txapelo ornatua, fraken bi aldoetan zinta josi eta irudiak eginez, eta eskuetan beina makillatxo daramate. Erraldaitxoa, neurtegi hauen Nafarroan ospatzen dira, neguan. Bertan bat hartzen duten pertsonaiak hauen dira. Antzaria, zaldi gainean joaten direnak, zapurrak, hurrengoak. Bizarbeltz, betaurreko beltzak, ondoren erraldoitxoak eta bandelariak. Erraldoitxoa txan handi bat darama buruan. Zapi handi bat eta gona handi bat. Gona artean darama pertsona bat erraldoitxoan eraman. Maskarada, inoteri hauek zuberoan ospatzen dira. Urtearen hasieratik asteartean arte ospatzen da. Maskaradako pertsonaiak bi taldetan daude banatuta, gorriak eta beltzak. Gorriak argi eta dotore daude banatuta. Jakina, gorria nagusitzen da haien arabera. Talde horretakoak txerrero, artzaina, gartuzain, familiasa, samartzain, zikiratzailak, ferratzailak, kutilero, jaunekandera, laborario eta etxekoak. Gorrien ondorean musikariak doaz, hurrengo maskarada beltza. Talde horretakoak jejitoak, bereizkina, zorrotzaileak, eskalak eta gaba. Taldean dantza ezberdinak egiten dituzte, hauetako batzuk baso baten dira. Lesakan Nafarroan ospatzen dira, inauterietako igandean, pertsonaiak, mairuak eta zakusarrak. Zer egiten dute, herriko kale guztiak horritzen dituzte mairuen laguntarekin. Enparantzardean muginesko barra dago. Une horretan herriko nesko mutikoa salto egiten diote zakusarrei. Mozorroaren deskribapena. Lastoz eta zakus egitako petoa, aurpegia estalita, sudurrean nahoan eta begietan zuloarekin, kapela lasto gogorrez egina eta eskuan maskuri. Inauteri hauek arriskunen ospatzen dira inauterietako igande eta astelehenean. Bertan hartzak eta edozenek hartzen dute parte. Etxez-etxo joaten dira eta neskak zabaltzen badu batea dantza egiten dute. Etxezain hartzaren laguntzailea da. Makile bat dauka eta blusa bat dauka. Joaluna, inauteri hauek itunen eta eskubietan ospatzen dira, hau da, Nafarroan. Urtarrileko azken asteko, otsaileko lehen asteko, astelehen eta asteartean. Bertan parte hartzen duten pertsonaiak hauek dira, itunen eta eskubietako mutilak. Astelehenean zubietakoak itunenean joaten dira, eta asteartean itunengoak zubietara. Zubietakoak ardilarru bakarra eta zati urdina daramaten. Itunengoak ardilarru doblea eta pañuelo gorria. Denok eramaten dute izufua eskuineko eskuan eta kapeldotora buruan. Txan honi txutxura esaten zaino. Horrez gain zintzarriak daramaten herrian lotuta. Horrek astintzen dituzte zaratan dezakeraz. Inerotxik. Inauteri hauen lantzen ospatzen dira. Inauterietako astelehen eta astearteetan. Bertan parte hartzen duten pertsonaiak hauek. Inerotxik, ziriko, zaldiko, txatxoak eta ferratzaile. Txatxoak jendeari zirikatzen dira. Eta ziriko eta inerotxik, bueltak agabiltza, jendearen gainera botaga. Kasu honetan, txatxoen mozorroa deskribatuko dizuen. Buruan, zinortezko, paperez egindako kapela daramate. Gorputzean, alkandora eta fraka koloretsuak. Hanketan albarak.
Inauteria hauek umoren ospatzen dira, Nafarroa. Inauterietako igandean, bertan parte hartzen duten pertsonaiak mamuzarroak dira. Herriko 15-17 urte bitarteko mutilak izaten dira. Mamuzarroak etxez joaten dira beraien makilekin, makilen puntan ukanka eta urdaia eramaten dute. Kamiseta eta galtza luze zuriok daramatzen soinean buruan zetazko koloretako txapia eta garrian larriko gorria egoretza. Kaskabiloz jositako larruz josinta gurutzaten dute paparean. Eta mozorroa are ikusgarriagoa egiteko elementu harrigarriena urdinezko karatula jartzen dute aurpegi estaltzen.